Ara, erakarpenei buruz hitz egin dugu, orduan orain, zer dator? Sexu joerak edo orientazio sexualak. Ongi etorri kuerne osonetzokora kultura atalera. Bai, orientazio sexualei buruz hitz egingo dugu. Eta hemen badaude bi multzo handi. Bai, lehenengoa, asexualitatea. Zer da asexualitatea? Sexu erakarpen gutxi edo bat ere ez duten pertsonak asexualak dira. Baina kontzeptu bat dagoenean beti egoten da kontrakoa halako antonimoa. Zein da? Alosexualitatea. Bai, alosexualitatea. Bai, badaude alosexualak eta asexualak. Ez aritz, baina ni heterosexuala naiz, ni naiz halako gauza. Bai, heterosexuala izateko, lehen irera behin, alosexuala izan behar duzu. Derrigor. Bai. Eta ikusiko duzu, alosexual eta heterosexualen artean badagoela beste izen bat. Bueno, ikusiko duzu ba.